Baskegur, batzar nagusitan parte hartu izan du, basoaren kudeaketaren inguruan egin diren eztabaida eta agerraldi diferenteetan. Gure iritzia positiboa da, alde batetik ingurumen jasangarritasunan bermatu behar delako, baina baita ere oso importanteak jasangarritasun ekonomikoa eta soziala. Bestalde, beste gai oso importante bat, kudeak eta diferenteak dauzela eta beraien artean osagarri izen behar dutela. Alde batetik, ostozabal autoktonoak mantentzeko egiten den kudeaketa, baina kudeaketa hau oso importante izanez, osatu behar dela beste kudeaketa mota batzukin, etorkizuna, bioekonomia egiteko behar dugun lehengaiak lortzeko egiten den kudeaketa. Hala ere, badakigu, lehen pausu bat besterik ez da, pausu positiboa eta importantea, baina jarraitu behar dugu lanean, bai Baskegurretik zuzenean eta bai beste agenteak ordezkatzen duen beste agente batzukin, eta lan aktiboa egin behar dugu, bai jarraitzen parte hartzen batzar nagusitan eta zuzenean ere partidu politiko desberdinekin.